Ongi etorri guztiei segi pilotan txokora, gaurkoan gurekin Imanol Agirretxe. Ongi etorri. Eskerrik asko. Imanolek 18 urterekin egin zuen debutan lehen mailan, Errealean, eta 10 urte egonda, punta-puntan, eta gaurkoan bere esperientzia kontatuko digu. Imanol, 18 urterekin debuta, Errealean, lehen mailan, zer sentitu zuen Imanolak? Bueno, esan dezun bezala amets bat bete nun eta oso momentu politak izan zian, baina egia da dena oso azkar etorri zala. Juvenilekin otetikan, sonzera, eta batean lehenengo mailara ez. Netzako dena azkar juntzan, batean hor mundu berri baten sartu nintzen, eta enteatzeako horrean debutatzen, gero anuetan jolasten, datorren hastian, eta oso azkar etorri zan guztia. Arrobiko mutila zara, Antiguoko nebilizean, gero Atletiken ere bai, gero Errealean, eta badirudi azken urte haietan batez ere Errealak jokalari aurrelariak batez ere kanpotik ekartzen zituela, ez? Zaila egin zitzaizun zure buruan sinistea desatea, ez? Nik lortuko dut Errealean triunfatzea. Bueno, ni beti alde hortatikan amets bat zanezkero beti konfiantza banun ere buruan gan, baina kasu batzutan da futbolean gertatzen den bezala, askotan konfiantza beste batzuk ere izan behar dute zugan, ez? Baina, nire ibilbidean zehar momentu zaila asko pasa izan ditut, eta zailtasun asko, kirolari guztik bezala, ez ni bakarra, eta hori dia pixkat momentu egon berdana konfiantza gehien eduki berdezuna zure buruan ganez, eta momentu zail hontan nik uste orduan dela, lan gehien inberdan momentua, espera juteko eta helburuari oraindik eta hobete usteko. Momentu zailak aipatu dituzu, momentu zailak eliteko kirolari baten bizitzan, eta bizitzan oro har, eguneroko gia dira, iristen dira. Zeintzuk izan dira zure ibilbideko momentu zailenak? Momentu zailak, nik uste, kirol ibilbide baten asko diala, ez? Gero, relatibizatzen dugunean, segurazki ez dira horrenbesteko problema momentu hortan dituguna, baina bakoitzantzako dazkagun momentuk asko izan daitezke, eta horiek guztik landu berdia. Batzuntzako txikikeri batzuk dianak, jokalari batentzat momentu puntual baten izugarri handiak izan daitezke, eta beste batzuk kontrakoak, ez? Nik uste, kirol ibilbide baten zehar bai etzealakoai jolasten, edo etzealakoai nire kasun golik sartzen, edo kontratu bukatzen zaizulako, edo ez dakit zer gauzen gatikan, momentu zail bat pasa dezakezu, momentu zail horrek asko eragin dezake zure ibilbidean, zure egunerokotasunean, zure harremanetan, zure etxian, eta nik bai izan ditut akaso ez jokatzeagatik, edo golak ez sartzeagatik, edo bukaeran futbola utzi behar izan bezala lesioen gatikan momentu zailak, baina guzti hori gestionatzen jakin berdezu momentu bakoitzean eta aurrera egin. Momentu zailetan esan duzu funtsezkoa ezin zaizula konfiantza izatea zeure buruarengan. Zein da gakoa Imanolentzat bere buruarengan konfiatzeko? Landu asko buruari, jendeak erasko laguntzen du, inguruketaz babestu eta beraien goxotasun hori beti hartu, ez? Baina, momentua desberdina dira. Akaso etzean ere jolasten, orduan da momentu akaso gehien entrenatu berdana, hobeto entrenatu berdana, pixkat autokritika pertsonala eginez eta ez kanpokoi eman ez erantzunkizun guztia zuk jokatzen zezunana. Oso garrantzitsua dela gu kontrolatzen ditugun gauzak kontrolpean izatea, ez? Ezin duguna kontrolatu, ezin ditugu kontrolatu, orduan, behintzat gure esku dago nahin eta behintzat kontzientzia garbi eduki, ez? Etzan ere jolasten, edo golik etzan ere sartzen, orduan eta gehiago konfiantza gehiago izan gure lanian, aurrelarekin askotan hitz egiten dugu, ez? Beti esaten da aurrelarik goletikan bizi dela, eta dauz nago, baina iruditzen zait garrantzitsua dela aurrelariak goli gabe bizitzen jakin berdula, ez? Hori dela garrantzitsuna. Golak sartzen dugunean, dena oso errez dihoa eta oso ondo goaz, baina ose pasatzea golak sartzen ez diaren nahi, ez? Orduan da pixkate jokalariak lan hori inberdunean eta ez dunean erotu ber, eta inoiz baino gehiago konfiatu bere lanian eta jarraitu, ez? Momentu horiek, kirol ibilbide baten zehar, asko ongo dira. Orduan, ez dakite, segun ze momentu dian, segun ze arazo dian, jakin berda bakoitza gestionatzen, dudik gabe gaztetatik ez ditugu ikasten eta ez geha jakin nahi horretortzen, baina denboran zehar eta laguntzai esker,
ikaste ditugu eta horrek aurrera egiten hobeto laguntzen dugu. Arlo mentala entrenatu, lantzearen garrantziaz hitz egin duzu, momentu zaila horiek iristen direnean. Imanolek nola entrenatzen zuen arlo mentala? Bueno, nik uste hasieran gaztetan hasi ginean ez genukan erraminta askorik lantzeko, pixkat oso gure kabuzkoa zen, eta bueno, norbeak barrurak gaitezun lan bazan, gero egia urtetan aurrera eukitugula erramintak, bai psikologekin, bai coachekin, nik uste entrenatzaileak beak prestatuko daudela eta badakitela nola lagundu momentu puntual batzutan, guk laguntza behar dugulako, kirolariek laguntza behar dute. Askotan konversazio bat, elkarrizketa bat oso lagungarri zaigu, 5 minutuko izan dare, eta ez ditugu behar inungo liburu komplikaturik. Esaldi askotan, puntuak ikutzen dizkigute, eta kostiente egin arazte dizkigute gauza askotaz, eta nik horrela jo naiz pixkaten nire burua, ezten, babesten, ikasten, eta bai coachekin, eta momentu bakoitzen nik uste pixka klabe izan dela arazo bakoitzari daukan garrantzi esaktua jartzen, ez? Ez arazo txikitatik izugarrizko bolak egiten, dena erlatibizatu, pixkat perspektiba pixatein ikusi eta hasteko daukagun, eskutan daukagun arazo honi daukan neurria ematen. Ez gehiago ez gutxio, eta hortik aurrea lantzen hasi. Ez dago ezito gabe eta ez mundua bukatuko balitz bezalako posturetan jartzen, eta behin hori da, aurrera egitea betire erresagoa da. Aipatu duzu, askotan ez dela liburu komplikatu bat irakurtzea, edo teoria asko jakitea, edo baizik eta 5 minutuko konversazio bat, eta hitzgako esan duzu ez, kontzientzia hartzea ez, ikusten ari etzaren modu horretan ikusteko gaitasun izatea. Zer da Imanoli gehien laguntzen diona kontzientzia hartzen joateko? Ez dakit, nik beti gaztetatik eta entrenatzen honetik beti eukieten mentalidade izan da kontzientzia garbi eukitzearen ez, jake kontzientzia esan dezu, gaina da kontzientzia garbi eukitzea ez, esan gauztu bitaran joa, indetin berreko guztia, etxean alasen joa, gero ez dakit ze pasakoan, ez dakit entrenatzaileak gustoko izango duen, ez du eukiko, baina ni iritsi naiz, inden nire lana eta saiatu naiz entrenamenduan hoberena izaten, lortuko dut, ez dut lortuko, batentzako bestentzako ez, baina bentsat etxea alasen joa indako lana egin da. Lesionatuta zaudenean berdina, ju naiz, esan diate, medikuk eta fisiok eta inberrun guztia indet, eta ja, kontzientzia alasei dakat. Gero hortik aurra pasako dira, pasa berdunak, ze lehen esaten bezala, gu kontrolatu dezakegu, nahi hitzak esaten bezala. Kontrolpean ez dakagun gauzak, ez ditu kontrolatuko. Orduan, alde hortatikan, pasako dana, kasu honetan pasadan bezala xe, eta futbola ustera behar duta honitzen lesioen gatikan, baina oso lasai bukatu nun ere kirol ibilbidea, saiatu nitzalako alik eta hobeto rekuperatzen, eta eman nulako neukan guztia. Baina horrek ez du esan nahi gero ondo bukatuko ganik, o gaizki, o erabatea, o bestea, ez? Orduan, kontzientzia lasai eukitze horrena, ni uste oso garrantzitsua dela kirolarentzako eta pertsonantzako arlo guztietan, pentsat, guk eman izan dugun guztia, eman degulako, kasu honetan kirolean, eta orduan gertatzen dana gertatuko denak, lasai guztien hau, askotan ez daude gure eskure gertatzen gauza asko. Barren lasai desuna bentzat, baduzu. Hori da, bai. Epatu duzu, lehen uste baino lehenago, eta ez nahi bezain modutan, utzi behar izan zenula eliteko kirola, aurrez ere lanketa asko egin da esan duzu titularrez izatea, golik sartu gabeko momentuak. Gogorrena hori izan zen, azkeneko erabaki hori hartzea? Ez, egia da azkenengo erabaki hartu nunen, oso lasai hartu nula eta oso ziur ikusi nula, ez? Akaso kirolilidatik bukaera ematea zoazenean, dakagun beldurretakoa da eskakitea noiz izangoan, nola, edo zergaitik eman behiot, edo noiz da momentua, beti gabiltza. Utziko eto baina igual, indikan urte gehiago dazkatu, nire kasuan garbi ikusi nun, lesio gatik antzalako eta lesio bat eukin nun oso garbi ikusi nun gorputzak eskatu zian ja bukatzeko dena, eta alde hortatik suerte eukin nun, mentzat garbi eukin nula, ez da modua ez egokila izan, eta bentsat
Hori, galduit, galdera, zein nuen? Ez, a ber, momentu zailena hori izan zen, momentu edo zaila, hori da. asko igaro dituzulako. Momentu zaila hori ez, garbi eukinun, eta momentu zailagoa bai izan zen, aurrekoak ikusten nuen nintzala rekuperatzen, etzik joala ondo, ebakuntza bat, beste bat, denbora asko pasazan, eta bueno, horre ikasi berri esan nun lesiotako bat izan zen, oso simplia da, esatea, lesioak kirolan parte diala. Osea, mira esaldi simplia, baina hor barrun zaudenean, hori dena beste gertatzea, hori ez da zuria, hori... Claro, gero gertatzea izu eta hori dena asimilatu arte eta kontuatzen zanean, bueno, egila da, lasaitze zaitu, baina eske pasa arte hori oso urrutik ikusten den gauza da eta pentsatzen dugu, kirolian biziko gala hila arte, eta bueno, momentu batzutan jafun berda pixkat ikusten, bueno, hau kirolan parte da, gaina bukatu ere ingo degunen batean, baina kasolako gauzat pasa arte, hori hain urruti eta hain besteen kontu ikusten dugu, hori onartu arte ez dala kirolarian parte ez bukaera eta ez lesioa. Lesioak, bukaera, akatsa bera ere bai kirolaren parte da. Aipatu duzu ez, askotan zure partetik dena jartzea eta emaitza bat ez denen iristen, aurrelarien kasuan gaina igual golak iristen ez direnean, ematen du obligatua dago aurrelaria golak sartzera, garrantzitsua da golak ez sartutako momentu horiek kudeatzen jakitea. Aurrelari batek asko nabaritzen du presioa. A ber, bai, nik uste aurrelari batek beti daukala presioa eta golak sartu behar ditula gaina, ez? Dudik gabe aurrelari mota ezberdina daude, beste gauza asko egiten dituztenak golak sartzeaz gain, eta hori gero baloratuko dituzte, ez? Bai, entrenatzaileek, bai publikoak, baina, bueno, bai kasualki, futbolian bintzat, aurrelariek badaukate berezitasun hori, ez? Golek ematen diotela balio handila, eta gure kasun jakin berdeu, bai golik gabe bizitzen, bai frustrazioan bizitzen, bai askotan baloi gutxi ikutzen, gure postuak askotan baloi gutxi ikutuko ditugu, ikutzen dituguna gaina aurkariz betia gaude, akaso zentral batek, o erdilari batek baloia gehiago ikutuko du, eta egoera erresago batean, baina guk ikutuko ditugun baloiak oso gutxi izango dira, eta gaina egoera zailetan izango dira, ez? Baina, badakigu altxorrare gertu da gaula. Gaina hartuta segi pelotan asko erabiltzen dut, baina ez segi pelotan moduan esan da, luketelako ulertuko, aurrelari gaztea askota esaten dira, ez? Guk, egun gaitazke larita mar minutu, akatsak kontrolak aldeiten tal, baina badakigu bat harrapatzen badeu eta sartzen badeu, 3 puntua guria dela, ez? Gol horretan, esaten duen gol portada esaten duguna. Kiston partidu txarrain, baina gol bat sartzen dek eta gero portada eragoa batutz eta ire gola izan dalako, ez? Eta hori duke maitza. Eta hori da maitza, eta zu goleatzailea eta igual partidu txarra. Horretikan, segi pelotan hori, nahiz eta gauzak esatea bigarren minutuan jarraitu bestatita, gure kasuan, nahiz eta ez izan postu errez bat, eta kagun altxorrak asko balio du. Orduan jarraitzeak asko balio du, eragin handi izan dezako. Horrek motibatu behar gaitu, bai. Ezin du beste modu batea izan. Eta jarraitze horre gainera, leheno aipatutako barne lasitasun hori ematen dizulako, zure partetik dena jarri dizulako, ez? Jarraituta, burrukatuta. Bai, ezke horrek eluke aukera bat izan beharko, ez? Hori bai edo bai enberda. Gutxineko, esigetu daiteke gutxineko. Hori da. Bestela aldaketa, bestela sartu da dira. Hori da. Justo, hau aipatu duzula, segi pelotan hortzi dator, ez? Konstantek izateatik, lan hortan jarraitzeatik, zebur da gauza bat nire aitak beti izatizena. Aixi, zu, ametsua dakazu, segi pelotan, segi lanen, egunen baten itxua, eta gero hori estrapolatu genuen gauza guztitara, ez? Koadrian bai, zein helburu dakazula, zu, segi. Zeintzuk izan behar dute, Manol, gazte batengan, gazte kilolari batengan, eduki behar dituen baloreak, bai, zu ailegatu zaren maila horretara iristeko, edo ametsu horik betetzeko. Ez dakit, ez da rexa, ez da klabe berezirik ez, baina, bai, nire ez nik uste, hasieratik eta umeek aztetatik hartuta alde batetik zoriontsu izan behar dutela kiroloiten. Gu alabakin edo biltzanean zoriontsu izan behar dute. Ez bada biltza pozik, zeu segaxi egiten, zeu aldatu behar da gau, ez? Eta hortik gehiago, pausak ematen dikuazten bezalaxe, bai, guk asko transmititzen dugun baloreak, ez? Ez dakit, etxen dikan ematitugunak, bai autonomiak, bai errespetua, bai responsabilidadea, ni uste gauzatzu badaudela basi izan berdutenak, baina eskirolako, bai bizitzarako. Eta gero hortik aurrera,
pixkat lehen esan detena, ez? Kontzientzia lasa eukitze hori zuk iten duzun guztiakin, ez? Nik oso garbiaka betea nik erabilietena. Osa, nik nire lana ondo nahi dut eta bentsat etxea lasa egun, ez? Eta horrek ez du esan nahi inungo o konformistan izenik, o konformismo ez eta kaskin daude, guazen analizatzea zarretik, eta guazen hobetzea, eta guazen egitea, baina ni bintzat, lanketa hortan, lasaino, pentsatzen delako egiten nahi naizela, aldeten guztia, ez? Eta bai, entrenatzaileekin komentatuz, edo bai. Baina indezagun bintzat, ez dakit gure esku daun guztia. Ez bota katxa kanpora, ez bota ezkarri eskusak, ez guazen guri egitea, eta gehortik aurrera gertatuko gana, baina bintzat gure lana eta zelaira guazen denbora hori aprobetxatu. Gero hortik aurrera, ez da goza bat. Asko gustatzen ari zait, zure mentalitatea, pentsatzeko modua Imanol. Nola eraiki duzu gailurrera eman zaituen mentalitatea hau? Segurazki mentalidad hauek zailtasunetik datoz, dudik gabe ez. Naiz izan aurrelari bat, lehen taldea iritsi eta golak sartzen hasi eta parti guztiak jokatu ditunak, buelta asko eman ditut, denbora asko naiz jokatu gabe, gero lesioak izan ditut, nik uste zailtasun hauek amate zaituztela pixkat zure burua indartzea, ez? Dena ondo joanean, akaso ez dakago horren beste behar, baina arazoek eta zailtasunek sortzituzte behar hauek eta duk gabe, nik uste tortikan eraiki detela pixkat nire mentalidad dago, ez? Eta urtiak aurre joazten bezala, arazo berria sortzen dira, arazoiekiko, beste ikuspuntu bat hartu beharra dakazu, obligazioz, eta hola ere egitzen dugu, ez? Eta beti esaten deuna, pena da guain 37 urtekin mentalidad edukitzea, eta ez gazteratik, baina betikoa da, esperientzia horra joan bezala, urtiak aurre joazti, eta fisiko kire bera guaz, baina, nik uste eta eraikitzen den gauza badala, eta jokalari bakoitzak bere kasuistikatik eta bere zailtasunetatik jongo dela eraikitzen pixkat bere mentalidadea. 37 urte dituzu gaur egun, 10 urte eliteko kirolean, gaur egun gaztei erakusten, errealean, aurrelariei. Iruditzen zaizu asko aldatu dela zuek zenuten mentalitatea eta gaur egungo gazteek duten mentalitatea? Nik uste asko aldatu dela. Ez zait errax egiten baloratzea, ni gazten itzanean gazten itzalako, eta orduan galdeturko zailako orduko entrenatzaileiku nola ikusten gintuzten, baina nik uste gaur egun entrenamendu aldetik handa asko aldatu dela, entrenamendu mota, zubitan dauen antolaketa, zubitan bertan dauden profesionalak eta dauden baliabide guztik ez dira guk leheno geneuzkanak. Horrek akaso guri leheno emango zigun gu gauza gehiago egitea eta guain igual gauza gehiago mate eskiguen, nik uste gauzak asko hobetu diala zentzu hortan eta gaur egun jokalarik askoz prestatuko daudela eta askoz prestatuago iristen diala elitera. Eta gaina eliteak hori eskatzizu. Leheno gaina prestatuko den berdezu iristeko. Eta nik uste alde hortatik balioide gehiago dituztela eta prestatuko daudela. Gero, ez dakit naiz gai baloratzeko gurekiko ze desberdintasun dauden. Baina askoz gehiago lantzen dutela, askoz hobeto landuta daudela, entrantzaileak askoz prestatuko daudela, askoz hobeak dirala, nik uste hori, naiz izaten inungo sekretorik, hori normala da eta leku guztietan prozesuaren partea eta dena aurrera joa. Baina ez dakiten ez gai izateko ze desberdintasun dauden nire 17 urteekin eta orain daudenekin ez dakit. Eta Imanol, eliteko kirola aipatu duzu, zer da zurentzako ezberdintzen duena jokalari bat sansen geratu adibidez edo realera salto egin? Oda, zer da ezberdintasun nagusia jokalari oso son bat eta txapeldun baten artean? Zergatik zuk zelaian egon zara edozein kategoriak esan dut, konparatu dezakegu Sanseko bat eta Lemaiko bat, edo Realeko bat eta Messi bat, edo zer da zuretzako ezberdintzen duena? Ez dakit, nik uste hor aurrea pauso bat emateko aukera eduki deunak suerte puntu eduki deula, hori dudik gabe holaxe da, baina suerte edukitzeko momentu hortan prest egon behar dela. Eta nik hori izan diete gehien bate transmititzen dituna gaztei hori dela, prestekoteko. Ez dakigula egoera noi sortatukoan. Arrobian egon gehan, arrobitik atera gehan jokalari gehienok, lehen taldeko lesio batengatik izan da. Lehen taldeko lesionatu da, Sansekoaren lesionatu da, eta derrente bigarrena joan berdu. Orduan momentu hori da.
Eta momentu hori danean behiratuko be eta nola zaude. Ez hau, aste guztiak joan entrenatzen, ez du nahi entrenatu utzita da, urrengoa. Horretika, momentuak dira, nire debuta iritsi zen, egun baten lesionatu zen Goikoa, bestean ez eta batean, mantzeten traje bat eta hartu. Hegazkin hartu berdezu Madridera juteko. Bale, orduan, entrenatzen zaude, presaude, eta bazoaz. Momentuak iristen dira, ez dakik noiz iritsiko dian, preste hon berra doa esan dutena. Gure esku dagona, guazen kontrolatzea eta guazen preste egotea. Gure esku ez dago bat lesionatzea edo bat itxartel bat ateatzea edo aukera hori noiz suertatuko den. Bai, zuk esan zuen, azkenan suertea, oportunitateak iristen dira, bai? Kuestio da zenek aprobetxatzen dituen, edo zein dagoen. Da nik hau ikusten du askotan kirolari batzukin, etortzen zaizkit eta aukera etorri eta beldur hori ez, ostras, demostratu behar dut, ezin dut utxegin eta beste batzuken gambio, bazin garaia, orain irako txiko dut. Esan duzu, zuri iritsi dizula aukera, iritsi zitzaizula bapatean, gutxin espero zenuenean. Zer esaten zenioan zeure buruari? Zer pentsamendu zenituen debuta iritsi zen momentuan? Bueno, momentu hortan, emozio bomba basea eta bueno, ez dakit, zehatzea sinisten pixkat ikusten nahi zen guztia ez. Nik egia debutatu nun Madriden, urrengo partioan anoetan metzortzurtekin beste minutatzuk izan ditun, gola sartu nun gaina, hor zurrumilo baten zaude, baina segurazkin eri azkarrek iritzean hori dena ez. Eneon prest lehen mailak izigitzezun, fizikoki, mentalki, akaso teknikoki bai, baina fizikoki eta bendik aninga benean orduan, akaso azkar iritzitzean, eta gero urte batzuk egon berri zanun berriro sanzen eta berriro garatzen eta iristeko ja lehen mailara, lehen taldera, bigarren mailara izan zen, prestatuago ez. Baina momentu itan irizte zai, zurrunbilo bazea, azkar irizte zaizu hori dena, eta batean leku askotan agertzen azte zea, zure burua bomba bada, eta hori dena, gestionatzen ikasi behar duzu nola ala ez. Naiz eta aukera bat izan, beste zailtasun bada, momentu horretan dekazuna, eta hori ere, esperientzi bezala gatzen zaizu eta ikasten dezu hortik. Sinistea aipatu duzu, gakoa ez? Momentu horitxe eta zure buruarengan sinistea. Askotan, gizarte mailan bat pertsona bat autokonfiantza hundirekin dagoena, o sinisten duena, gaizki ikusi da, ez? Arrotzat bezala, nire beti esan dut ez da zer ikusik autokonfiantza izatea eta pertsona arroa izatea. Nola egiten du jokalari batek, bere buruarengan autokonfiantza handia eduki, baina arroa ez izateko? Ez da erresa ez, gaina kudakaun gizarte honetan ez, eta batez... Etxeago nuke euskal gizartean gehiago. Euskal gizarteak eta gipuzkoarrak berezik esango nuke, gehala pixkat, humilak eta humilegik askotan ez, eta falta zaigula inkluso paus hori ematea, eta inkluso gure inguruan bat ikusten badu pixkat goraka dola, hoi ez da bidea, honela zai. Eta askotan ez da hori, ez da kasi ikusirik esan desun bezala. Konfiantza eduki dezakezu, humiltasun baten barruan, baina eraberian ez da gaizki pixkat aurrera pauso bat eman eta onditzi hori ez. Hemen nago eta horrek ematen ditu. Merezi dut, nik ere bai. Eta horrek ematen ditu beste perfil batzuk. Azkenean talde batean gaina perfil desberdinak eduki ditugu eta bueno, denak dira baliogarri. Orduan askotan, frenatu berren falta zaigu pixkat guztia ez, jarraitu. Ez utzi, frenatu berren eman beste bultzatxo bat eta sei horren. Nola lantzen da autokonfiantza harrotasunean erori gabe? Ez dakit nola lantzean. Ez dakit jokalariak landu bezaken edo ingurukok landu berdegun gestio horiteko ez. Batzutan jokalari bezala, olako jarrerak egon daitezke, eta pixkat, kasu entrenatzaileako gugeak kanpotikan detektatu berdeguna, ze behar duen momentu hortan ez. Ezin dugu denai frenatzen ibili, o denai... Batzui frenatu egin martzei eta beste batzui bultza, o beste batzui gutzi, eta beste batzui, jarrera moto horiek detektatu eta kudeatzen gu jakin berdegula irutzen zait. Behiek gauzatzuk ikasi behar dituzte, baina ingurun gauden beste batzuke ikasi behar ditugu jarrera guzti horiek kudeatzen, batez ere, behar dituzten potentzialtasunak ez frenatzeko ez. Askotan nahi dugu jokalari guztiak berdinakin eta jokalari guztiak ez berdinak, eta gaina jokalari bakoitzak gauza desberdinak emango izkidute. Horre bada gakoa pixkat bakoitzari ze bidein, nolain, ez da erresa, ez da esaten ni badakitenik, baina hori dena ikasteko dakagu gure. Hori da.
Aipatu duzu, Imanol, 18 urterekin debuta, eta gero igual momentu urteren zinela prestatu ere ez, gero Sansera bultu behar zinela. Pentsatzen dut hori ere ez zela erresi izango kudeatzen, zergatik zaila da gora iristea, baina zaila da gora mantentzea, ez? Bai. Eta berriro ikustea jetxi zarela, nola izan ziren urte horiek eta nola landu zen intenzu berriro itzultzeko? Bai, egia esan dizuen bezala, azkar iriste zait, lehen mailara iristen naiz, hurrengo urtean lehen mailakokin aurre denboraldiain, aurrengo bueltain, gero bigarren mailara noa utzita, han ez dut jolasten, erralare orduan bigarren mailara jaisten da, baina hala ere nik bueltan Sansera joateko erabakia hartzen dute, ez dutelako jolastu eta jarraitu hortelako. Orduan, karo, lehen mailatik zoaz bigarren gora ez dut jolasten, da gero berriro gaina bigarren bera zoaz ez, berriro atzera pausu bat ematen dezu. Momentu jodia pixkat barrotik atea berduna gure arrotasun hori ez, da esan, ostra, hau dekatzea, baina demostratu berdenik, badakandik, guazen aurrea. Eta pixkanaka, momentu horiek pixkat tragatuz eta esan dutena, kulpa pixka kanpora bota berren, lanen jartzea tokatzen zen, jarraitzea tokatzen zen, eta pixkanaka, eta gero suertea medio, eukinun aukera berez ere lehen taldera igotzeko, bigarren mailan orduan, eta ondo juntzitzaian aurrenengo hilabete urtetxo hori, eta urtik aurrera, hasi genuen gure bidea lehen mailan. Bigarren mailatikan, lehen mailara, titularitatea ere bai lortzen duzu, Championsako gatzera iristen zera Realarekin, urte asko segun zara hor elitean. Zer da, esan duguna, askotan zaila da, horra iristea bai, baina mantentzea ere bai. Zein da zuretzako gakorik nagusina hor goran mantentzeko? Egunerokotasuna ez, guztete benetan balio ematea non gaudenari, zenbat kosta zaigun, pixkat atzera begiratuta ikusi zenbat kostan horra iristea, eta gero egunerokotasuna aprobetxatzea, ez? Nik uste erabakirik inteligentena hori dela, egunerokotasuna aprobetxatzea eta ditugun minutuak eta batez ere jokatzen gauden minutu horiek aprobetxatzea, ze badakigu gure kasuan gainera aurreren kasuan 2 minutuk zure ibilbide guztia aldatu dezaketela, ez? Lehen esan deguna, tokatu zaizu 2 minutu jokatzea, kaso defentsa bat tokatzen bazaio, horren berko lanen eta golik ezartzeko, eta saiatu gehiago kostako zaio brillo ateatzea 2 minutu horiei, baina ezke guk segurazki kol batekin, brillo askoz gehiago atako dugu, ez? Dakigu zein dian gure zeltasuna, baina dakagun altxorrare hor dago, ez? Orduan, aprobetxatzea dazkagu minutu guzti horiek, eta hori izan da pixkaten egiten saiatu naizena, eta hortik saiatu naiz nire aukerak bilatzen eta aukerak lortzen, eta egunerokotasun horri batez ere indarra ematen eta aukerarik ez galtzen. Pentsatzen du zure ibilbide guztian zehar, ez dakit arlo mentala, esan duzu nola landu izan duzula, baduzu, ez dakit coach, psikologo ezberdinekin ibiliko zinaten, ekipoa jartzen du batzutan, beste normalen kirolari beste bat bilatzen du personala. Izan dituzun coach eta kirol mentorentatik, zer da gehien ikasi duzuna? Guk urte askotan zehar ez dugu hola psikologo edo izan ditugu, baina ez geha oso barneratuak egon, baina nire kirol ibilbideko azkenengo urtetan onginan coach batekin, Imanol Ibarrondo etorri zan klubera, eta pixkat ontzan lehen taldeakin gertugo eukitzen pixkat harreman handiko bat, eta behakin ikasi nuen asko, eta gila esan oso ondo etorri zen, gaina momentu oso garrantzio batean etorri zen niretzako, lesio natutan egon urte hortan, eta egila esan izugarri ikusta dutzean, eta berakin 4-5 elkarrezketa netzako altxor bilakatu zian, eta asko ikasi hortikan, eta klik horiek intzizkian momentu klabe askotan, eta lagundu ziaten aurrera iten, eta arazoei bere neurria jartzen. Baina, aipatu duzunagatik, ez, kontrolpen zer dugun, ez dugun, eune matea eta barren satisfazioa, nik Nimanolekin lanketa egin nuen, nire garaian, eta berak ematizkidan, askotan zenbateko garrantzi duen momentu presentean egotea, ez, kompetitzeko garaientez egotea presentean. Bazenuen zuk tipen bat, erramintaren bat, erabiltzen zenuena? Egia nirekin etorri zanean lesionatutan egon garai hori izan zela, orduan gure elkarrizketak beste bideo batetik antzikoazten, etzikoazten nahin kompetiziora bideratuta, baizik eta beste haustan horketa batzu zean, bai lesioa,
behiratzea pixkat bizitza, garrantzia ematea lesioari ere bai, pixkate bizitzan non gauden kokatuta, nondik noagoa zen, oain gauden momentu honek ze esaten digun. Elkarrizketa batzuk gauza desberdinei buruz, klik desberdinak egitezkizu eta asko laguntzen dizu gero egunerokotasuna emateko ez, eta pixkate gauden zulo hortatik pixkat buru batea eta kontziente izan zein da egoera. Perspektiba batekin hartzeko. Perspektiba aldatu batez ere, gu perspektiba bakarra dakau eta uste dugu, zurrumilo hortan bizi gala, egia da ez dela erresa ze zubitatik atea eta kalea zoaz eta bendikan zurrumilo hortan jarraitzen dezu, azkenean monotema dalako 24 ordu eta batez ere nire kasun lesionatuta zaudenean eta bi urte da piko zazenean, ez da kasulako beste temarik eta zailako deskonektatzea. Momentu enten bai behar dezu zerbait desberdina eta klikiten dizuna pixkat arran sartu eta perspektiba aldatzeko. Momentu horretan, zerk egin arazizizun klik hori beste perspektiba bat hartzeko? Ez da egiten ez batzen. Nik uste pixkanak izan ziala lanketak eta aldatetik lesioa onartu hortzeola eta egin ala gauzak ondo egiten rekuperatzeko, baina pasalitekela ez errekuperatzea. Hori, lanketa bada, hori gerta daiteken gauza bada, eta lehen esan duten bezala inorren buru sartze ez dana ez. Orduan kirolari izan bitartean, bai lesioak eta bai kirolari daukatzea, hori ez dago inorren buruan. Hori guretzako utopia bada. Baina, gertuatzen denean eta ikusten dezunean, batean klik horiten dezu ez. Eta klik horitiak eta hori onartzeak, bai lasaitze zaitu. Zatezu, egila, egunen batean bukatuko da eta erabatea bestean bukatuko da. Kentzen dezu pixua, ze badakizu hori pasako dala. Hortik aurrea, jarraitzen dezuia, motxilan 5 kilo gehiago kenduta. Hori da. Ematen du hori ez dela inoiz gertako, ez hori denoi gertatuko zaigu. Baina ez dugu onartzen. Onartzezun eta klik horiten dezu momentua, ja 5 kilo gutxi dazkazu laneako. Eta lesioa gertatuta dago, orain zuk jarraitu zenbateko sufrimendu eragin nahi duzu, hori hor mantenduko da, zure erabakia da nola kudeatu. Eta lana berdina ingo dugu, eta ordu berdina pasako ditugu, eta 24 ordu ingo da praktikamente errekuperatzen, baina ja pixu batekin gutxi zaude eta beste mentalidad batekin zaude. Bi aholko horiek, uste dut, lesionatu egon kiloarientzako oso aholko gunak direla, eta aprobetxatu ditzakenak. Goazen pixka bat aurrera jarraitze eta esatea, lesionatu naiz, rekuperatu naiz, baina orain beldur dut berriro lesionatzeko. Askotan gertatzen kirolari ez, berriro beldur horiek sartzen dira iraganean izan dituzten lesioen batikan. Zein demoren aholkua kirolari horrentzat? Ez da erresa, beldurra horrengo da eta hasieran egon behar du gabe, lesio batetik azatoz eta horrek lagunduko bai digu progresio bat eukitzera eta lanean pixkanaka gehitzea. Eta nik uste lanak eta egunerokotasunak kenduko iskugula beldurrak ez. Beldurra neurria eta lana neurria, pixkanaka bat murrizten jungo da eta bestia honditzen. Zaila da beldurrik ez eukitzea ziren, lesio batetik azatoz, segurazki hilabete pilo bat errekuperatzen, baina pixkanaka konfiantzaz eta lana progresibo ginezkeo, nik uste beldurroi ja guten nengo diala. Eta etzaiola, lehen osan duen bezala, etzaiola beldurrik euki behar lesionatzeari. Zekirola parte da, hori onartu berra da. Baina, zaintze basea, ariketak ondoin, ondo beroketa guztik ondoin, eta progresiboki ondo balin bagoaz, guk saiatu erdeuna da lesio horren, lesionatzeko arriskua murriztu. Ezin dugu guztiz kendu. Azkenean, ostiko batekin, egozen movimentutan lesionatu zaitezke, baina bai murriztu. Orduan nero esan dugula. Gure esku dagona ondo iten balin bagoaz, beldurroiak usatu ditugu segurazki. Zuk Imanol, zure kiroli bilbidean eta bizitzan ere bai, beldur asko egin diozu aurre, beldurra lesionatzeari, beldurra titularez izateari, beldurra golak esartzeari edo gol. Nola egin diozu aurre ibilbidean zehar etorri izan zaizkizun beldur horiei? Ez dakit, nik uste beldurrik handiera lesionatuta gona zen momentuan izan dela berriro ez lesionatzea edo beldur bezala hitza, Gainontzean ez deteuki beldurrik, ez kokatzeari beldurra edo ez gola sartzeari beldurra hori nik uste ez dela euki. Gehiozan, ez dakit, beldurra ez, ez da inoiz beldurrik euki. Zentzu hortan ez da beldurrik euki. Ez dut jolastuko, amorru eukiko dut, baina ez da beldurra ez jolatzeari. Beldurra nik handinoa nik uste eukitela lesioekin, behin lesionatzen hasi eta rekuperatze hortan. Bai, ea beste bat etorriko dan, edo nola etorriko dan, eta hortikan pixka lanketa. Baina gainontzean, kirola ibilbideari
beldurra ez dut inoiz eduki. Osea, hortan bai izan naiz pixkate egoskorra eta barrutik arroa esateko osea, aurrea. Abateko sí o sí. Neri eman berdet eta ateakoet eta hortatikan bai arrotasun puntxo horrekin barrutikan bai neukan, grina eta morro puntxo hori egunero bia izateko. Kirolari batek profesional izateko eduki behar du barne arrotasun hori, karakter hori? Bai, du gabe. Ez badakago arrotasunik, ez badakago amorrurik, ez bage atatzen entrenamendu edo zelai batera onena izatea, zure onena ematea, kaput. Askotan, nahi galdatzi datez, zu kirolarekin zaudela lanen eta kirolari batek, adibidez, Camp Nou baten, ez? 1.000 pertsonen aurrean, ze pentsamendu izaten ditu, ez? Porque askotan iritzaia, torreko jala pentsamenduk, beldurrezkoak edo, zintzean Imarolen pentsamendu, Camp Nou-ben 1.000 pertsonen aurrean. Eta orduko, izango historiako Barça honen aurka jokatzen duten justo baina. Pues niretzako zen, esatia, Camp Nou-en 1.000 pertsona aurrean, zeizeman milioi telebiztatikan eta Messi eta aurrean ditugula. Osea, haze aukera hemen zeo zeiteko eta petardazo emateko. Osea, eta erronka bat eta aukera bat. Osea, disfrutea. Horre gotia, ez dakit disfrutean, porque ez duzu disfrutatzen. Zaude, hori gero iten da. Hori gero, baina momentuan esan, hori aukera. Osea, bat harrapatzen baet, eta etorreko ja, eta fallo eta engozea dominatuta, eta bat harrapatzen baet, haze aukera. Haze aukera hemen gol bat sartzeko. Osea, bira nun gauden, bira ze aukera dakaten. Osea, hori da. Beti zen presioa, ez da, ez una txara da, norbek zeku da, ateratzen zaitun partuteko, benetan ematen duen, oendik eta enfokatuko eta konzentratuko eta helbururi lortzera. Baina aukera bat, olako momentu bat aukera bada. Ez da gutxitan emangoa, aprobetxatu gara da. Imanol, ibilbidea bukatzen zaizu, bai, eta orain izan dugun bezala gaur egun gazteekin zabiltza, ez den zabiltza, kanpotik ematen du, ez, futbolistak, enbeste dibirazi dute, ja bizitza guztia komodo izango dute, hori horrela, urte asko dazkazut oraindik aurretik, eta zer ikasi du Imanolek futboletik haratago? Ez dakit, a ber, ikesan deken harira, denetik egongo da, eta futbolari badaude nola ez diru asko irabazi duenak, eta biziko dienak bizi guztia tripa gora behira, eta bestatzen ez da diru pila irabazi, jarraituko dutena bere gustatzen egiten, eta beraien gauzak egiten, ez? Ez daka zertan gauza ondi irik izan berrik, baina jarraituko dutena beraien gauzak egiten. Eta nire kasuan, ez dakit hortik jarraitzen dut, pixkat zehatu naiz, segurazki kirol ibilbideak emandako ekonomikoki eman didanak, nahi guain, egin esan lasaitasun bat ematen dizu, benetan nahi dezunean lan egiteko, ez? Eta aukera ematen dizu, benetan aukeratzeko zertan lan nahi dezun, eta hori netzako privilegioa da. Gaztekin hau, aurrelarekin lanian, asko gustatzen den lan batian, eta eman dian privilegioetako bat hori da. Aukeratzea benetan zen lan edetin, eta hortatikan disfrutatzea. Non eta zer egiten da Imanol Ageretxe, zoriontsu? A ber, non eta zer? Zeratik, leheno, futbolan bukatzen, zoriontsu, errealean noski baiet, hori badakit, baina bukatzen da hori, bai, eta horrek ez duzen nahi Imanolen zoriontasuna bukatuenik, ziur nago zoriontsu izaten jarraitzen duela. Bai. Zergatik, kirolari askorentzat kostatzen zaie kudeaketa hori egitea, bukatu zait eta orain zer egiten dut, bizitzarekin. Bai, nik futbola bukatuta behar nuna zoriontsu izaten jarraitzeko kirola zen. Eta nik kirola egiten jarraitzen dut. Azkenean futbolan ebilanean, familia dituzu, aurrak ere etortzen dira, hori ez da aldatzen, hor jarraitzeko, baina nik behin futbola utzita behar nun berriro kirolari eustia. Kirolak egiten hau zoriontsu, kirolak ematen dit askotan estabilidade bat, kirola nik esate askotan anestesiante bada, niretzako, nik behar dut kirola, orduan kirolak ematen dit pixkate ekilibrio hori gero gainontzeko gauzetan ondoteko, ez? Orduan, bai txerrindan, bai padelean, bai gimnasiora juten, nik fizikoki ondo aurkitzen naiz, eta horrek bai ematen dit gero ekilibrio handi bat gainontzeko gauzetan ni ondoteko. Azkenean, oikentzen baiazu, ja azten naiz beste gauzetatik errenka azte gaituk. Horidek.
Ba, Imanol, nire partetikan plazer handi bat izan dekela, hemen izatea. Benetan, iruditzen zaiak ire mentalitate daukakena jarraitzeko modukoa dekela, edo bentsat, ala sentitzen diri bentsat. Eta benetan, mila esker, honen etortzatik. Eta ben favoretxo modu eskatuko dit, Bai. hementxe, pelota hau filmatzea, Oso ondo. denak hementxe filmatzen dituke bezala. Así que hementxe emango dit. Oso, Eta filmatzen badiguk, segi pelotan txokorako, ba, argi. Hortxe ba, horitek bederatzi eta guzti. horiek. Hementxe utziko dugu, dotore. Bale, ma, Fernando? mila esker. Bai, eskerrik asko hiri. Ondo. Eta, bueno, segi pelotan txokoak aurrera jarraitzen du, gaurkoan plazera handi bat izan da Imanolen mentalitate ezagutzea, baloreak, bere pentsamenduak, eta hementxe segituko dugu lanian, hasi que hurren arte, jo.